Frantziar estatuko agintari horiek jakin izan balute, Espainian jotzeaz gain gaina Ezker Abertzalearen kantarizazio ofiziala bilakatu intzela. Hori duk baltzorkeria, bai, nun baita. Bueno, bai, etzen uste hori kontuan hartuko zuketenik, baina... Bakearen uso, baltzukenen aurka, justizian dago herrien oreka, askatasunari ez biderik buka, herri honen berez idea badaoka. Bakezaleak gara, bakea nahi dugu, bakezaleak gara, eta bakean bizi nahi dugu. 5 urtez edo, zatiketa gogorra izan nuen. Gizarte mailan esan nahi dut, bai han eta bai hemen ere bai, ez pentsa. Orduan, satzaizolako martxa batean, eta ni ez nau konturatu gehiegi kontzienteki egiten nuenik edo ez. Esan nahi dut, hori zen egin behar nuena, hori senditzen nuena, eta besteik ez. Egia esan behar diat, bozera maile ere izan hauk. Parte hartu dutalako gauza konkretu batzutan, eta askotan, eta beste. Militantea izan hauk beti, bai sozialki, baina kulturalki ere bai, euskararen alde, eta beste, orduan. Onartzen diat, eta onartu diat, hori bera du. Eta alde horretatik, egintzak mesedez, juzgu bat edo emaiguk iritzi bat orain hemen inguruan dagoenaz, ikusten duanaz, euskalduntasun ikuspegi batetik. Trajektoria hori baukadalako, ez? Oin 30 urte zeruan, eta oin zer den? Egoera nirekiko, asko ze argiago guan. Baginakian zertara joan behar ginen, euskararen onarpenera, pixkanaka hori ofizializatu duk. Euskara gero inoiz baino gehiago ikasten duk, eta irakasten duk. Baina euskara inoiz baino gutxiago egiten ere bai baduk. Eta musikara heltzen bagaituk, gauza bera ere gertatzen nahi duk. Adibidez, niri penagarria baino penagarriago iruditzen zaidak momentu honetan, eta hau ez dikek inor mindu nahi hori esan da, baina gero eta gehiago ikusten dituk taldeak, inglesez kantatzen hasi dienak, eta gero argumentu bezala entzun diat bizpahirutan, libreago senditzen gara, esan nahi luken bezala, euskaraz kantatu ez, lotuago senditzen dira. Mundu oso aldrebes batean bizi gara. Gero eta aldrebesago gainea. Gero eta arrotzago ere esango duke? Hotzago esango nik, arrotzago baino. Hotz eta arrotz, adibidez, hemengoa izan da, Arrangoitzen. Norduk, hanje du alde, Arrangoitzen. Noruan eta Norduk. Gero eta arrotzago, ala ez, edo. Arrotzago ez dikek esango, ez, izena orduk eta... Barkatu, ez arrotzago baizik eta ingurua bera. Ingurua bera, bai. Egiten zaik gero eta arrotzago? Bai eta ez, azken finean ni mugitzen naizen jendartea ez duk arrotzago, baina sekulan hori orokorragoki ikusten baduk, bai. Bai, hotzago eta arrotzago, bai, dari gabe. Bai, argi ziot, bai. Hemen bertan eta... Ezagunagoa izego aldean, iparraldean baino? Bai, neurri batean, bai. Usteia baietz, bai. Batez ere, barnealdeko herrietan agian behar bada ez, baina hemen kostaldean, nik izango nik baietz. Ezagunagoa izela Zumaian, Ziburu baino? Bai, Zumaia herri euskaldun baduk orokorrean, esan nahi dut, Ziburu ez. Ez? Ziburu ez. Ziburuko biztanle gehiena, barkatuko du, beran ez duk euskalduna, ez duk euskal munduari lotua den
naiz eta nukleo importante bat izan, eta Donibane Loizun ere bai, Miarritzen ere bai, garrantzik gutxiago dut, mena, orokorrean, lehen aipatzen nuena, arrotzagoa duk, bai. Nik ezagutu duk euskal mundu tradizional hori ustaritzen? Bai, noski bai ez, bai. Eta arragoitzen ere bai, Bai? Bai. Hori egiten zen, harrigarria, hau ikusita, ez? Nik errazago imaginatzen dizkiat hemen Rusiako markesak, bakik? Ez? Nabokov errazago imaginatzen diat hemen, ezenez mundu euskaldun bat, onduk eta etxalde hauetan, ez? Etxe hauetan. Bai, noski bai ez, nik festetan hemen nik jotzen nian, dantzalditan eta bauan, herriko festak gintuan, eta herriko jendea etortzen nuan lanik etzen egiten, eta igandetik asteartera, o asteazkenera, herriko festetan etortzen gintuan, familiak batzen, eta hori neurri txiki batean egiten dela agian, menan orokorrean ez, ikusten duk. Festak antolatzen dituzten gazteekin hitz egiteakoan, hemen eskea egiten dira, festak laguntzeko, diru pixka ateratzeko, etxetik etxe pasatzen ditu. Eta esaten die, euskalduna jatorriz bertako jendearen etxetan ez dagoela problemaik, beran kanpotik etorri den jende gehienen etxetan, ez da ateik zabaldure eta... Ateik zabaldure.